Edurne, eskerrik asko gurean izatearren, beste lagun bat ezagutuko dugu orain. Beste diagnostiko bat ezagutuko dugu. Hurrengo gonbidatuari umetan zerbait ezberdina sumatzen zioten eta medikutan hasi zirenean izena jarri zioten. Autismoa. Eta izena jartzeak pieza asko ahokatu zituen eta lasaitasun handia ekarri zien gurasoei ere. Biba Maider Triviño. Kaixo, Maider. Eseri lasai, Maider. Maider, esan dugu ez da, zu jaso zenuen diagnostikoa autismoa izan zela. Eta zuk autismoa duzula esaten diozunean pertsona bati edo zenbat aldiz entzun duzu, ez du ematen, edo horrelako esaldiak? Askotan jentiek dauko autismoen inguruko ideia bakar bat eta ideia horrekiko desberdina baldin bazara, ez daue ikusten daukotzune autismo moduen, nik ustot igerritzen jatela zehose badauketela, baina izena ifini bijako eta... Aipatu dugu, ez da, gurasoek gauza bereziak edo ikusten zituztela zugan, zer zen ikusten zutena? Hasieran txikitean, ikusten zauen, alde batetik berbaiterakuen iztegixen aukela, gero goiz ikasen hauen irakurten eta honan, baina gero beste hauza batzutan, fizikoki oso torpien itzen traketxa. Kostaitxe jaten beste ume batzungana hurbiltzie aldaketak txartoruten ituen, oportan fangitzen ez da ginora eta horren negar baten denporo zuen. Horrelako gauzak. Maider, hasieran esan diguzu, ez da, pertsona guztiok edo pertsona askok daukatela autismoaren irudi bat, ez da? Baina autismoa gauza zabala dela. Zer da zure diagnostiko zehatza? Neuri Asperger sindromea diagnostika osostien, gaur egun ez da existiruten diagnostiko hori eta gaur egungo ekibalentie da autismoen lehengo gradue. Ados? Sintoma gutxien daukena berez, bizitza independentie ingeike, inon laguntza barik, baina gauza batzutarako behitugu laguntzak batez be gauza sozialetarako, eta hipertsensibilitatea dauko, eta mundu ez dau guretako enge, beraz denporo zuen egon bigara begira dana ondo dauen, ero espazio seguru edan, ero segente dauen. Maider, esan duzu sozializatzeko horrek gatazka batzuk egon daitezkela, eta gaur esate baterako telebistara etorri zara? Bai, oin ez dauketara soik jente aurrien berbaiteko. Egixe da irratixen asko sobeto iken dutela berba telebista, baina irudixe dauela baldin bakit, saia hau da, baina gaur egun jente aurrien iken dut berba, bape arazo barik, dauela urtatzuk, badibez dauela 10 urte enitzeke gai izango, eta txikinen itzenien, eskolan toketasan nien hausko orkezpen bat itxie, enitzen gai, oso urduri jartzen zen, baina onja konpondu dut, onja bauket segurtasun hori, eta egiten ditut jente aurreko gauza deixente, poesia eta gauzak, eta bestu, antzerkia, eta arro nau. Gaina, jente aurrien egotiek injerra muten dauz, adibidez, oin hemen nau, eta aukeria dauket pastagatena jentiei kontetako, eta karo, pertsona batzui ez badotzi erakusten jente aurrien zelan egon, ero jente aurrien berbaiten, huel gero ez diga izango euren beharrak jente aurrien kontetako, garrantzitsu da. Eta agian gertatu daiteke momentu honetan telebistaz bestalde norbait zuri begira dagoela eta bere burua identifikatuta ikusten duela ere, ez da? Bai, hori be garrantzitsua iruditzen jat, niri gertatu izan jatena da urte askotan zier, enaukela holan erreferenterik, bat ez be, etzauen, jala urte batzuk, etzauen autista erreferente euskaldunik, eta emakumeek, emakume gorputza daukienak oso gutxi, orduen, karo, gaur egun autista desente esauketa itut, baina lehen hau enituen esauketan, eta bien hauen nimoruko jentie
esauketi eta garrantzitsu iruditzen jat, hori, neuk eta, beste autista batzuk, berbaiki, jente aurrek aldien, beste batzuk esateko, hori niri pasetan jat, edo mentzat identifikauek sentiruteko. Maider, argazkietan abesten ere ikusi zaitugu? Horre laguntzen dizu? Bai, mordo bat lagunketan duzt, konfiantza emuten duzt, hori, jente horrien gauzak iteko, gainera nire abesti gehixenak egiten ditut inklusioen ingurukuek, autisten inklusioen, feminismoen, LGTBI inklusioen, bullyingan kontrako gauzak, azkenien, pentsau nauen, abesti famatu gehixenak oso antzekoek diero, danak die maitasun harreman monogamoen inguruen, ero baten bat triste itxin jaugielako, baina gai gehiago die abestixetan, eta garrantzitsu iruditzen gatu. Uste dut, artie orokorrien garrantzitsu edala edozein pertsonak barruen daukena atateko, nik uste dut lagunketan dauela. Niri bintzat lagunketan, hau sentirute dut, eta ez dakit zela saldu hitz ez ero ondoko pertsoniei, idatzi egiten dut, eta hobeto sentiruten naz. Esan diguzu esate baterako idazten duzula autismoa duten personen inklusioari buruz. Eta hasieran aipatu diguzu mundua ez dagoela zuentzat egina. Zertan? Gauza askotan, alde batetik, arazuek dauzko sarata jakin batzukin, usen jakin batzukin, argi jakin batzukin, vibrazio jakin batzukin, eta adibidez, nik ez dauketa arazoik horko foko horreikin, baina pertsona batzuk aukileiki, edo kanpuen grua bat zauen, eta sarati egiten egon, eta denpora osuen egon bigara, gauza horrekin mendiente, ero gutxien espero dozunien, lego atera hiegetara, kriston uzintxar dau, panin bizara, eta jentiek ez da ulerketan, ero esaten daue, esageretan zabitz, ez da uzenik, alde batetik hori, baina ez aldatetik bebai, giza harremanak desberdin eraikitza ditugu, eta hemen Euskal Herrixen adibidez giza harremanak kuadrilletan oinarritzen die batez, eta nik lagun honak dauzket, baina kuadrillaik ez dauket, baina ikusten dut, jentie batez be kuadrillakin lotzen dela, eta, adaptau inbigara gentien harremantzeko modura, bikote harremanak desberdin bizi ditugu, ero laguntasunak desberdin bizi ditugu, gentiei arraro iken jako gure harremantzeko modu, ero batzutan, zehoz esateuzko ez dugu lerketan, eta barra iken daue, ero petzaile daue motzagarela, ero lako zehose, eta zaila da, denporo zuen, emuten dugu beste gizakidanak dira beste espezie batekuek. Maider, zer da masking edo burnout? Lehenengokue masking da pertsona batek bere izakera osu etapau bier dauenien bestiekin batera enkajetako, edo baztertu ez izeteko, edo burlek ez jasoteko. Adibidez, autismodun pertsona batek bere ezaugarri autistak gordeen bituenien jente aurrien, baztertu ez izateko, batez be autismodun emakumiek iten daue, eta zaila eta ero bestie barnautu da nekatzi horrekin. Zuk egin duzu? Bai. Denporo zuen, onja gutxitxu hau, onja aukera hondi xaue dauket jente aurrien nire ezaugarri autistak atateko, baina nik jentie zuzenin esaten ze, eta autismo dauket lehenen hauen esaten, lehenen hauen gure inok jakitxi, eta hori, baina onbe pertsona jakin batzukin, leku jakin batzutan, egin biherri zeten da, inklusioa ez da lantzen emuten dauen, bezain beste munduanak esaten dau kriston inklusibu edala, baina gero desberdina dan pertsona bat ezauketan dauen momentuen,
ikusten dozu ez diela inklusiuek, eta beste hitza barnaut, da, egun osue, hilabete osue, maskina egiten egon zarenien, dagotzuk kriston nekie, neke emozionala, neke fizikue, mendira fango bazitzen moruen, agian horrek eraiten du, gero, etxera heldu, eta ordu bete negarrez, edo lau egunetan ezin azurten etxetik. Eta azkenean nekagarrixe da, denbora zuen plantak iten egotie oso nekagarrixe da, eta jo, ez dauko usetan plantaken, jendiek onartuko bagintu, hau da hau betzan bierrezko izango. Jendeak esate baterako zure inguruneak, noski, zure ingurukoek zaren bezala onartzen zaituzte. Zertan lagundu dizute, zure ingurukoek? Lagundu duztie, alde batetik hobeto senti duten, zaten, tranquil, ez daukotzu hau inbierrik, ero lasai, ona faten bagare, igual sarata hondixe da, igual hau dau, baina momenturen baten urtetik gure gozu esan. Karo, nibe batzutan ikuste dut apurtxo bat, nire beharrak aldatu leike pertsonen planak, eguneroko bizitza, adibidez, nik temperatura berue oso txartu dara, orduen, batekin, baleman hori beru iten dauen leku batera, 40 gradu iten dauen egun baten, karo, edo nik ezingot bestien erritmue jarraitu eta ezingo nazfan, eurak ikusiko dago euren burua fortzaute adaptetara, eta karo, odako gauzak Maider, ingurukoei buruz hitz egiten ari gara, eta ondorengo lagunak ongi ezagutzen zaitu. Deiane, Madina Beitia, arratsaldeon. Kuku. Kaixo, Deiane, entzuten aldi guzu? Bai, ondo. Ongi. Deiane, kuku esan dizu Maiderrek, nor da Maider zuretzat? Nire alaba, bai. Zure alaba, bai, orduan aspalditik ezagutzen duzu elkar. Jaiotzatik. Bai, jaiozanetik, bai. Deiane, Maiderrek esan digu, ezta, txikitan bazirela, gauza bereziak edo ikusten zenituztela, zer zen zuek antzematen zenutena? Hasiera baten ikusten gauen, nire gandik, batez be ama gandik, etzala separatzen, etzala, oinez ikasterakoan, nik igatzen nauen oinez basekiela, baina etzala eskutik soltatzen. Edo hitz egiten zauenean, oso ondo hitz egiten zauen, batez be euskeraz izugarri ondo hitz egin izan dugu beti, baina lehenengo pertsona erabila beharrean, beti bigarren pertsona erabiltzen zauen. Ama, bastakit, lorak guztetan jatzu, eta hori izan lorak guztetan jat, niri guztetan jat, orduan hizkuntza be desberdina zan. Oso jarrera errepikakorrak, hartu jostailu bat eta behin da berez desmonta. Eta bere kasaz denbora asko eta igartzen genuen ez zaukala beharrik beste inokin egoteko. Orduan, alde batetik, txollo bazan, zaintzeko oso erresa zan, baina beste alde batetik esaten genuen, hemen zerbait arraroa dago, eta horraz eginen apur bat kezkatzen. Eta Deiane, nola jaso zenuten zuek diagnostikoa? Ni irakurtzen hasi nintzen, eta apur bat susmoan naukan, agian Maiderrek daukana autismoa da. Eta, ez dakit, 7-8 urte zeukanean, ginen, hasiera baten psikomotrizidade gela batera, eta hasi ziren berakin lan egiten diagnostiko barik, eta handik urte pare batera, beraiek bideratu gintuzten Joaquin Fuentes, oso zaguna dan mediku zintzilari autismoaren inguruko jakitun bat, horrengana, eta berak egun zozkun diagnostikoa. Zozkun zelan autismoan gradu desberdinak dauzen, Maiderren gradua sindrome de Asperger moduan ezagutzen zan orduan, orain gradu, ustot 3. gradua dela, Maider? Bat, lehenbizikoa. Nahaztu jenaz. Bat gradua dela, orduan, bere ezaugarri kognitiboak
ondo garatuak eta oso garatuak dituela, baina beste ezaugarri batzuk, alderdi emozionala, soziala eta bar, ba ez, eta hor hasi ginen, ulertzen segertatzen zen, eta nolabait errespetatzen bere beharrak, ezagutzen bere beharrak, eta hori erantzuna ematen. Deiane, aurreiritzi asko dago autismoa duten pertsona horiekiko? Nik uste dut, autismoa ezagutzen dela bakarrik, o behintzat bereziki, hirugarren gradua daukaten autismo dunetan, ez? Hau da, pelikula bitartez eta bar, agian ez diena gaitz egiteko, edo desgaitasun handiagoa dauzkatenekin, ez? Eta horrekin konektatzen da autismoa hitz egiterakoan. Aldiz, ez dakit, hau da, como salir del armario, ez? Armariotik ateratzea morduan, ez? Azkenengo bolada honetan, azkenengo, ez dakit, 10-15 urtetan, batean diagnostiko asko egiten ari da, gradu bateko autismoena, eta die guztiz funtzionalak, gairia, bizitza komila artean normal bat eramateko, independente izateko, lan bat aurrera eramateko, eta bar. Baina, gizarteak ez ditu horrela ikusten, ez? Eta hor dauz datuak, ez? Autismo daukaten pertsonen uneko batak uste daukala lanpostu ganorazko bat, ulertuta ganorazkoa independentzia emango dietena. Orduan, horrek esaten dau, nolabaiteko ez ezagutza, ez jakintasuna edo retxazoa dagoela, ez dakit zein da nitza. Deiane, aipatu dugu lehen ez da, Maiderri kantatzea asko gustatzen zaiola eta asko laguntzen diola. Zuri gustatuko zaizu alaba entzutea, ala? Asko gustatzen jat, baina ez toztizten. Ara? Ez toztizten? Maiderren munduko, bere munduko arlo batzuk, ni betatuta nago. Ara? Jatzaz betauta, Bueno, ikusi izan dut emanaldietan eta bar, baina etxean noiz ensaiatzen dauen, noiz kantatzen dauen, ze motatako abestiak dituen, ze letra dituen, ze idazten dauen, ze poesia idazten dauen, hori dana guztia, ideipez. Badakit egiten dagoela, ze ordu mordua satzeitu bere gelan, eta ordenagailua aurrian, eta ordu eskaitu gitarra, abar, baina horren frutua, beste batzuk ni paino gisa osatzen dago esan. Beste batzuk, bai. Maider, zerbait esan nahi diozu amari? Bai, jope, mordo bat lagunduztezula bizitzan zierta pazientzia hundixe eukidozula nirekin hundixe ixe. Haundi egia Deiane? Pazientzia hundixe dauko, Pazientzia behar da, bai, azkenean momentu jakin batzutan barna sartu behar da, eta pazientziakin eta ulermenakin eta errespetatuz bestiai gertatzen jakona, nahiz eta norberak ez ulertu, bai, pazientzia behar da. Baina bestalde nik beti esango dut, Maider guretzako familia, nobentzat niretzako opari bat izan dela, bai? Horrela da, opari bat izan da, eta uste dut, jende askontzako eredu bai, hau da, txikia zanean, ez? Eta gure kezkak zian, ez? Noraino helduko da, independentia izango da, zenbaterainoko gaitasunek izango ditu bizitzan aurre egiteko, ikasketa batzuk eukitzeko, lan bat eukitzeko, eta bar. Eta pausuz pausu, kostata batzutan, baina pausuz pausu, erronka horiek guztiak lortzen joan da. Orduan, ni oso arro nau Maiderrek egin dagoen ibilbideakin, kostata, hori hola da, ez da ezer doainik izan, kostata, batzutan frustrazio puntua gainditu biharrean, baina badaukagu hor lelo bat bion artean, ez Maider? Ezina, ekin ez egina, badale fuego, hortxe, jotake, eta poliki balortzen dira gauzak. Eta Maider joan da pausoiek emuten orduan, nitzako ama moduan, oso arro nau berak egin dagoen ibilbide horrekin bizitzan indak. Eta geratzen jakon handiekan, klaro. Eta geratzen dena. Deiane Madina Beitia, Maiderren ama, eskerrik asko gurean izatearren, eta hurrengo arte, ongi izan. Mila esker. Hurrengo arte, eskerrik asko. Agur, Maider. Agur. Erarte. Maider, amaitzeko, zer esan nahiko zenioke bere agian guri begira dagoen norbaiti, bere barruan zerbait desberdina dagoela sentitzen duen persona horri, baina ez dakit.
batez be esango nutzeke, arazu ez dela bera, baizik eta kanpotik zela ikusten dauen, sarritzen jasoko ditu, baztertu ingo daue, urlaen gotzie, baina arazu ez da bera, batzuk urte askotan zierpentzau izan dugu, arazuen horbera da, beti esate euskue, hau ezin hori aldatu, baina eure ez dutzi esaten inklusibo hau izen bizara, zure jarrerak aldatu, onartu jenti, beti guri esaten buzkue, ez daue, agian batzutan kanpokoek die aldatu bidienak, beraz, norberak esartzeko presio hori gainien, eta horretaz gain, diagnostikoen berba da, espezialistekin berbaen eta diagnostikoe bilatzeko, esauketan, saiaketako esauketan euren antzeko pertsonak eta euren herrixen espadaz bilatzeko sarien, ero nun baiken, antzeko pertsonak aurkitziek mordo bat lagunketan dau, eta jope, betu, urte askotan zier, izan ditzen atxabaltan autista bakarra, oin bapatien desente daz, batez be mutiko txikinek, sortu gauen atxabaltan debatea elkartea, debagoieneko autismo duen jenti lagunketako, eta geruta gisa hau agerketan dienien, pina moruko bat diken da, elkarri lagunketako, eta laguntza sare horreik ez daukienak bilatzeko, eta bilatzeko garrantzitsua da. Edurne, esan duen bezala elkartu, eta aurrera egiten da horrela. Hoi da. Oso ongi. Hoi da. Eskerrik asko Edurne eta Maider gurekin izatearren, mila esker benetan zuen bizitzari buruz hitz egitearren eta seguru norbaiti lagundu diogula. Espero deu. Mila esker, mila esker. Zuri. Tira, kalera aterako gara orain, gure sofa goxotik Durango alderagoaz, eta ez ditugu oinak lurrean izango airean zintzilik.